Egunon klase, gu Aroa, David? eta Amets gara. Eta gaurko klasea, 6. mailako entzat bideratuta dago, non materiaren egoerak azalduko ditugu. 3 egoera daude, solidoa, likidoa eta gasa. Gaur, ezagutuko ditugu zer diren, nola elkartzen diren haien partikulak eta nola alda daitezken bata bestera. Gure lana ikasleek eta irakasleek erabili dezakete, baina ez da merkataritza helbururako izango. Eta horregaitik, babestuko dugu gure sortzaile eskubidea. Lehenik, solidoa ikusiko dugu. Solidoek forma eta tamaina finkoa dute, adibidez, arkatz bat, harria edo liburu bat. Haien barruko partikulak oso ondo antolatuta daude, eta elkarren ondoan estu daude. Horregaitik, solidoak ez dira erraz aldatzen edo moldatzen. bigarrenik likidoak ditugu. Likidoek forma aldakorra dute, baina volumena beti bera da. Hau da, edukiontzearen formara egokitzen dira. Adibidez, ura edalontzi batean dagoenean, edalontzi horren forma dauka. Baina beste ontzi handi batera pasatzean, ontzi horren formara egokitzen da. Likidoen partikulek elkarren artean askatasun handiagoa dute, hemen ikusten duzuen bezala. Eta horregatik mugitu egiten dira eta likidoa izuri daiteke. Eta azkenik, gasak ditugu. Gasak dira askatasun handiena dutenak. Ez dute forma, ez volumen finkorik. Adibidez, airea, lurruna edo globo barruko gasa. Haien partikulak oso bananduta daude eta etengabe eta azkar mugitzen dira. Horregatik, gasa hedatu egiten da espazioan eta leku guztietara zabaltzen da. Hain, materiaren egoera aldaketak ikusiko ditugu. Materiak beroaren edo hotzaren eraginez, batetik bestera alda daiteke. Adibidez, ura hozten denean eta izotza sortzen denean, likidoa solido bihurtzen da. Horri solidotzea edo izoztea esaten diogu. Izotza beroarekin urtzen egiten da. Solidoa likido bihurtuz, prozesu horri urtzea deritzugu. Ura irakiten hasten denean eta lurruna ateratzen denean, likidotik gasara pasatzen da, eta hau lurrunketa da. Azkenik, lurruna hozten denean berriro tantatxoak sortzen dira eta gasa likido bihurtzen da. Horri kondentsazioa da, eta adibidez, dutxaren ondoan ispilua lainotzen direnean gertatzen da. Ikusten duzuenez, materia ez da beti egoera beran egoten. Beroa eta hotza erabilita aldatu egiten da. Horregatik, zientziaren mundua oso interesgarria da. Gure ingurunean, etxean eta naturan, egoera aldaketa horiek egunero gertatzen dira. Espero dugu ondo ulertu izana, prest gaude zuen galdera guztiak erantzuteko.